Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbaoren inbestidura saioa asteartean egin ondoren, Bizkaiko Foru Aldundiaren diputatuak izendatzeko eta haiek karguak hartzeko ekitaldia eginda ostegun honetan Foru Jauregiko Harrera Aretoan. Ondoren, aldundi berriaren lehenengo gobernu kontseilua eginda. Jose Luis Bilbao buru duen gobernu taldeko kideak hauek dira. Juan Maria Aburto, lehendakaritzako foru diputatua, Jose Maria Iruarrizaga, Ogasun eta Finantzen foru diputatua, Pilar Ardantza, Gizarte Ekintzako foru diputatua, Miren Josune Aristondo, Kulturako foru diputatua, Irene Pardo, Nekazaritzako foru diputatua, Josu Madariaga, Ingurumeneko foru diputatua, Itziar Garamendi, Herri Lan eta Garraioen foru diputatua, eta Imanol Pradales, Ekonomia Sustatzeko foru diputatua. Puntu hauek izango ditu ardatz gobernuak Bizkaiak aurrera egin dezan. Akordioak, lana, jardun ekonomikoa sortzea, ezagutza, teknologia eta berrikuntza, inbertsio publikoa, iruzurraren aurkako borroka, herritarren parte hartzea, austeritatea, elkartasuna eta zintzotasuna eta gardentasuna.